Aroztegiako 7 auzipetuak otsailean joango dira epaiketara. Fiskalak hasiera batean talde kriminalaren akusazioa erretiratzeko prest zegoela adierazi bazuen ere, enpresa arduradunak Palacio de Aroztegi SLek akusazioa berretsi du. Atzo azalpenak eman zituzten prentsa aurrekoan. Lesaka, Bera, Doneztebe eta Baztango udalek eta Elizondoko eta Berako Lanbide Heziketako ikastetxetako zuzendariek agerraldi egin zuten atzo Nafarroko parlamentuan. Eta Oronozko zentroaren egoera azaldu zuten. 100 agente ekoizlek bat egin dute jada tokiko elikagaiak zuzenean saltzeko kanpainarekin landagarapenak bultzatuta. Nafarroko gobernuak toki entitatei laguntza eta lankidetza eskainiko die haien digitalizazio eta modernizazioa bultzatzeko. Foru gobernuak 455.000 euroko diru laguntza eman du Nafarroa ezagutu sareko espazio eta ibilbideen lurralde garapen iraunkorreko proiektuetarako. Nekazaritzako elikagaien 11 proiektu berritzailek amaitu dute zeinen Agrofot Tech azeragailua. Herritarrek abenduaren 19 arte bisitatzen ahalko dute Kondestableen Pamplona Bagara Iruña de Berda hirimarkari buruzko erakusketa. Euskeraz solasteko mintzodromoa antolatu da Hortzegunean Elizondon eta Hortziral arratsaldean Beran, joatekotan Aldez aintzinetik izena eman behar da. Alboko esklerosi amiotrofikoaren aldeko 6. futbol torneoa solidarioa eginen dute abenduaren 6an Elizondon. Jende haunitz elkartu ziren atzo Ilunabarrean Lekarozko pilotalekuan, Aroztegiko 7 auzipetuen adierazpenei atxikimen eta elkartasuna adierazteko. Guztira fiskalak 56.000 euroko isuna eta 20 urteko gartzela zigorra eskatu die. 2021 kanpaldi baten bidez Aroztegiko lanak gelditzeagatik. Enpresa sustatzaileak akordiorako aukera alde batera utzi du eta epaitegietara eramanen du otsailaren 3tik 7. Hau salatzeko manifestazio deialdi egin dute otsailaren 1an Iruñan. Aroztegikoa urtetako herri oposizioak ezaugarritu du. Lekarozko herria xehatzera eta gure lurren bizkar aberastu nahi dutenen kontra egin den borroka da. Berriz ere, garapenaren ipuina. 228 familia bakarreko etxe bizitza, golf zelaia eta luxuzko hotelaz bestitua. Nola ez, iruzurra egiteagatik zigortuak izan diren enpresarien eskutik. Baztanen, etxeen 136 etxe hutsak edo bigarren etxe bizitzak dire egun. Obra horrek, bertze herri baten sorrera karko luke, bere ondorio guziekin. Lekarotzen dagoen uraren eskasia handitzea, zaborraren eta bertze zerbitzuen kudeaketa zailtzea, euskararen desagerpenaren azelerazioa, landa eremuaren suntsipena, jasanezina den turismoa eta bertzea. Auzitegiak obraren esleipena ilegala deklaratu bazuen ere, 2021an obrak hasi zituzten. Legezko baimenik gabe. Inposizioaren aintzinean, obra gelditza bertze aukerarik ez zen izan. Eta hortaz, Euskal Herriko herritarrei kanpaldia egitea eta makinen aintzinean gure gorputzak paratzea bertzerik ez zitzaigun gelditu. Berain asmoa zango trabatuz, etxerat igorri genituen. Beti bezala, errepresioa fita egatu zen. Segidan, dozenaka herritarrek milaka euro isunetan ordaindu behar izan genuen. Baina ezin duten ez herri oso bat zigortu, fiskalak Baztango 7 herritarri zigor jasanezina eskatu digu. Denera 56.000 euro eta 20 urteko kartzela zigorra. Talde kriminal antolatu bat izatea eta derrigortze eta bortxa delitu larriak leporatzen zaizkigu. Inposizioari desobedientziarekin erantzuteagatik etorri da zigor eskaera. Zigor eskaera honekin talde kriminal batek obra gelditu dela sinestarazi nahi dute. Horrela, herrien borrokei zilegitasuna kendu eta isilarazi nahi gaituzte. Neurri gabeko zigor eskaera hauen aintzinean, elkartasun uholde ikaragarria abiatu da. Ondorioz, sos hori ez dugu auziperatu jarri. Euskal Herri osotik norbanako eta kolektiboek erakutsitako konpromisoz jarri da. Onartzen dugulako, herritarrek dugula makinen aintzinean jarriz, momentu batez obra gelditu. Horrela, lurraren defentsa kolektiboa dela erakutsi dugu berriz ere. Naiz eta beraiek bertze istorio bat kontatu nahi diguten. Hortaz, eskerrik beroena, sosa ematen eta elkartasuna adierazteko lana hartu duzuen guziei. Baita diru laguntza eman nahi, baina ezin izan duzuen guziei ere. Zigor eskaera hori, testuinguru baten baitan ulertzen dugu. Lurra eta landa eremuaren defentsaren kontrako testuingurua. Kapitalismo cis-heteropatriarkalak ez du onartzen aintzinean paratzen zaion deus ez inor. Eta indar poliziala eta judiziala baliatzen ditu erantzunari aintzin egiteko.
Gaitzetsi egiten ditu herri batzarrak, antolakuntza komunitarioa eta zuzeneko demokrazia. Ez baitira beraien eskema hierarkiko eta zapaltzaileetan sartzen. Baztanen gertatutakoa Euskal Herriko errealitatearen bertze adibide bat bertzerik ez da. Fiskalak akordiorako deitu gaitu. Publikoki adierazi nahi dugu negoziaketa honetan gure posizioa zentzuzko akordio batera iristeko borondatea agertzea izan dela. Baina aldi berean, ondokoa argi utziz. Bat, gure lurra eta bizimoduaren kontrako erasoa den obra hau desobedientziaz momentu batez gelditu izana onartzen dugula. Eta desobedientzia ekintza zehatz honen ondorioak onartzeko prest gaudela. Bi, ez dugula onartzen talde kriminalaren akusazioa, gezurra delakoz. Eta izendapen honekin Euskal Herri guztiko borrokei aurrekari bat sortzeko asmoa dutelakoz. Lehen herri mugimenduak zigortzeko dena terrorismoa da logika zena, orai denak talde kriminal dira logikarat salto egin nahi dutelakoz. Beraz, ez dugu sorgin eiza berri bat onartuko. Hasiera batean, fiskala talde kriminalaren akusazioa bertan behera uzteko prest bazen ere, Palazio de Arostegia SL akusazio honekin tematu da. Erasotzailea biktima paperean agertzeko asmoz. Beraz, akordiorako aukera zaborrontzira bota dute. Ondorioz, Aroztegiko auzia epaiketara joanen da. Gure ustetan, Palazio de Arostegia SLek epaitegiak herri mugimendua talde kriminal izendatzea nahi du. Modu honetan, Nafarroako eta Espainiako gobernuarekin irekita dituzten auzietan 53 milioi euroko kalte ordaina eskatu dute. Herriaren oposizioaren aintzinean babesgabe utzi dituztela argudiatuz. Ematen du jokaldi honekin diru publikotik sosketa hau eskuratu nahi dutela kontakizun horretan oinarrituz. Horrela, bere hasierako helburua lortzeko bidea ireki nahi du. Hau da, herritarren kontura espekulazio eta gezurren bitartez aberasten segitzea. Laburbilduz, gure kartzeleratzearekin pelotazo urbanistikotik pelotazo judizialera jauzia egin nahi dute. Akitzeko, ez dugu atzentzen al Aroztegiko proiektuaren UEPA oraindik indarrean dela, eta beraz, proiektua gelditua ez deino gure borroka ez dela akitu. Honekin batera, ozenki salatu nahi dugu borroka honetan urteetan pairatu dugun errepresio basatia. Gure bizitzak hankazgoiti jartzea, itotze ekonomikoa, hainbat baztandarren urtetako judizializazioa eta espetxe mehatxua. Gaur goizean jakinarazi zaigu gure kontrako epaiketaren data proposamena otsailaren 3, 4, 5, 6 eta 7 dela. Epaiketara joanen gara orain arte bezala herritarren babesarekin. Jakinik gure lurra eta etorkizuna jokoan daudela. Argi utzi nahi dugu beraien eremu naturala ordezkatzen ez gaituzten epaitegi eta instituzioak baldin badira ere, ez gaituztela isilduko eta traba guztien gainetik karrikak inarrosten segituko dugula herri oso baten borondatea baita. Bidegabekeria hau salatzeko, Iruñean otsailaren batean manifestazio nazionala eginen dugu. Euskal Herritar guztiei hemendik goiti eginen diren deialdietan parte hartzeko deia luzatzen diegu. Zapalkuntzaren aintzinean desobedientzia eta ekintza zuzena. Otsailaren batean denak Iruñera. Lesaka bera, Doneztebe eta Baztango udalek eta Elizondoko eta berako lanbide heziketako ikastetxetako zuzendariek agerraldia egin zuten atzo Nafarroko Parlamentuko Hezkuntza Batzordean eta Orozko Zentroaren egoera azaldu zuten. Ekimen hori 2012an planteatu zen, baina oraindik ez da gauzatu. Egoera azalduta talde parlamentarioen txandan EH Bilduk nabarmendu zuen hezkuntza proiektu ez ezik proiektu sozioekonomiko ere badela. Nafarroko inbertsio proiektu handinetako badelako, 600 ikaslerentzako eskaintza delako eta 15 kreditazio dituelako. Bertzalde UPNek kritikatu egin zituen gobernuak proiektu horrekin eta oro har hezkuntzarekin egindako kudeaketak. Geroa baik babes agertu zion proiektuari eta plan estrategikori inguruko beste eremu batzuetan aplikatzea proposatu du.
Kontigo zurekin elkarteak ziurtatu zuen proiektuarekin duen konpromisoak indarrean jarraitzen duela, eta eskualdea garatzeko eta despopulazioaren aurka borrokatzeko neurri gisa baloratu du. PSNek bere aldetik proiektu honekin duen konpromisoa berretsi zuen. Nafarroko alderdi popularrekoak zalantzan jarri zuen PSNren konpromiso eta proiektua mantendu zabaldu eta handitu nahi izan duen. Voxen aldetik ikastetxen eta gainerako inplikatuen artean komunikazio falta izan dela ulertu zuten. Inigo Gorrotxategik Elizondoko Lanbide Heziketako Institutuko zuzendariak parlamentuko atarian agerraldiaren inguruko azalpenak eman zituen. Hemen etorri gara, bastan bideasoatik, hainbat ordezkari, lau udaletako Lesaka, Bera, Donestebe eta Baztango alkateak, eta baita Tokiona eta Elizondo Lanbide Eskolako zuzendariak. Gaur gonbidatu gaituzte Nafarroko Parlamentuko Hezkuntza Batzordea, Oronozen egitekoa zen lanbide eskola gelditu izanaren ondorioz, proiektua zertan den eta guzti hori azaltzea gatoz, zeintzuk dian gure beharrak, eta bultzada ematea eskualdentzako horren beharrezkoa den proiektu honi. 100 agente ekoizlekan bat egin dute jada kalitatezko elikagaiak baserritik bertatik edo hurbileko saltoki txikien bidez zuzenean saltzeko Nafarroko gobernua bultzatzen hasi den kanpainarekin. Horren helburua da 0 kilometroren kultura eta nekazarien eta abeltzainen saltoki txikien eta kontsumitzaileen arteko harreman zuzena sustatzea. Iruñako Zabalguneko merkatuko fruta eta barazki postu batean ekoizle eta merkatari talde handi bat bildu da hurbileko elikagaiak dastatzeko ekitaldi batean. Landa Garapen eta Ingurumeneko kontseilaria Jose Maria Aierdik kanpaina aurkeztu du. Hemengoa zuretzako lelopean. Kanpaina horrek kalitatezko eta tokiko nekazaritzako elikagaien konsumo arduratsua sustatzen du. Bai eta Gabon jaien aurreko asteetan zuzenean merkaturatzeare. Gure ingurunearekin nola elikatu eta erlazionatu nahi dugun pentsatu behar dugu adierazi du kontseilariak. Ildo horretan, gaineratu duenez, hurbileko elikagaiak kontsumitzearen aldeko apustua zuzenean ustiategian edo konfiantzazko saltoki txiki baten bidez. Gure ekoizleen tokiko ehuna babesteko modurik onena da, lehiakor egiteko gure ohitura konsumo arduratsuago eta osasuntsuago baterantz aldatzeko eta azken finean, Nafarroan landa mundu bizi eta aktibo bat mantentzeko botoak egiteko modurik onena eredu jasangarri batetik abiatuta. Elikagaien jatorriari buruzko ezagutza eta kalitatea gero eta gehiago baloratzen diren faktore dituen mundu honetan, ekimen honek zuzeneko edo hurbileko salmentara atxikitzea bilatzen du. Bai produktuak ekoizten edo egiten dituzten pertsonen kasuan, bai bitartekari bakar gisa jarduten duten hurbileko merkataritza establezimenduen kasuan. Bi kasuetan, trazabilitate hori bermatzen duen zigilu batekin identifikatzen da. Logotipo hiek urdina zuzeneko salmentarako eta horia hurbileko salmentarako baserrietan bertan edo haien sarbide inguruetan, elikagai dendetan, ostalaritzan, jatetxetan edo nekazal turismoetan erakutsi ahal izango dira. Nekazaritza ustiategiri produktu erosten badiote beste puntu batzuen artean. Enpresa ekoizle hoien ia eren bat frutak eta barazkiak dira, beste eren bat gaztak eta esnekiak eta gainerakoan artean 13 haragi eta estebete marka, 11 ezti marka edo 7 lekale marka nabarmentzen dira beste produktu batzuen artean. Zabalguneko merkatuko zabaltza fruta eta barazki postuan kanpaina aurkezteko ekitaldian ekoizleak eta hurbileko salmenta postuak izan dira. Hoien artean elikagaiak hautatzeko saski bat osatu dute eta dastatzeare eskaini dute. Nafarroko gobernuak toki entitatei laguntza eta lankidetza eskainiko die datozen urtetan haien digitalizazioa eta modernizazioa bultzatzeko. Hala hitz eman du Felix Taberna lehen lehendakariorde eta lehendakaritzako eta berdintasun kontseilariak. Eta gogorarazi duenez erronka digitala da Europak duen erronka nagusia. Abangoardia teknologiko guztiak, hala nola adimen artifiziala, odeia edo datuaren ekonomia. Oso elementu garrantzitsua dira Europan garatu beharrekoak. Nafarroak herrialde gisa duen erronka bere esparru instituzionalen barruan erronka digitala da. Felix Tabernak Tafalloko kulturgunean parte hartu du Nafarroko toki entitaten digitalizazio plan estrategikoa aurkezteko. Nafarroko toki administrazioetatik etorritako 80 pertsona ingururen aurrean.
Lehendakari ordeak azpimarratu duenez, foru gobernutik laguntza eta lankidetza eskaintzen dugu toki erakundeen lidergoan digitalizazioaren erronka garatu ahal izan dezaten. Azken batean lehiakortasunari dagokionez kokatzen baita herritarren arretari dagokionez ere. Plan estrategikoa aurkeztu aurretik toki erakundeen heldutasun digitalaren hasierako diagnostikoren emaitzak erakutsi dira. Diagnostiko hori politika publikoen plangintza, koordinazioa, berrikuntza eta ebaluazioko zuzendaritza nagusiak egin du tokiko administrazioekin lankidetzan, eta plana definitzeko oinarri gisa balio izan du. Azpimarratzekoa da desberdintasun nabarmena dagoela Nafarroko udalerrien heldutasun digitalaren artean, toki erakunde bakoitzaren tamaina, finantza baliabideak edo langile hornitura bezalako faktorek baldintzatzen baitute. Lurralde koheziorako departamentuak toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiaren bidez 455.765 euroko laguntzak esleitu ditu Nafarroa ezagutu sarea osatzen duten espazio eta ibilbiden lurralde garapen iraunkorrera bideratutako proiektuetarako. Gongora Jauregian egindako batzarrean jakitera eman dute. Laguntza horiek 2024an eta 2025an aplikatuko dira eta toki erakundentzat eta gune horiek kudeatzeaz arduratzen diren irabazi asmorik gabeko elkartentzat dira. Gune eta ibilbide horietako proiektuetarako diru laguntzek indartu egiten dute foru gobernuak natura eta kultura ondarea babesteko, ekonomia berdea sustatzeko eta landa eremuetan bizi kalitatea hobetzeko duen konpromisoa. Ekintza horiek erronka demografikoari aurre egiten laguntzeaz gain, gizarte eta lurralde kohezioa indartzen dute, tokiko komunitatei zein Nafarroko gizarte osoari mesede egiten dien garapen eredua sustatuz. Hauek dira 2024ako diru laguntza jasoko duten toki erakundeak. Araitzeko udala 17.680 euro, Zubietako udala 920 euro, Etxauriko udala 11.616 euro. Zugarramurdiko udala 20.025 euro, Ameskoen mugaketak mendiko batzarra 15.982 euro, Goizuetako udala 5.302 euro, Otxagabiako udalak 9.352 euro, Zaraitzuko batzarra nagusia 16.480 euro, Peraltako udalak 25.000 euro, Garaioko udala 4.065 euro, Eslabako udala 25.000 euro eta Nabaskozeko kontzejoak 4.275 euro. 2025 urterako toki erakunde onuradunak hauek dira, Deierriko udala 14.617 euro, Gesalazko udala 24.920 euro. Beintza Labaiengo udala 25.000 euro, Eskarozeko udala 24.200 euro, Zaraitzuko batzar nagusia 25.000 euro, Otxagabiko udala 21.125 euro, Erronkariko udala 7.518 euro, Eslabako udala 15.832 euro eta Erromantzeko udala 25.000 euro. Bertzalde hauek dira 2024an diru laguntza jaso duten irabazi asmorik gabeko elkarteak, Irango Lurrak elkartea 14.332 euro, Zedernagara Lur elkartea 2.991 euro, Berdesia elkartea 18.571 euro eta Plazaola Turismo Partzuergoa 15.806 euro. Nekazaritzako elikagaien 11 enpresa proiektuk amaitu dute Agrofood etxe atzeragailua industria eta enpresen transizio ekologiko eta digitalerako departamentoak sustatua. Nafarroko enpresa eta berrikuntzarako Europako zentroa zein sozietate publikoaren bidez, sektorean ekimen berritzaile berriak sortzen laguntzeko. Sustatzaileek beren jarduera balio proposamena mugarriak eta etorkizunerako aurreikuspenak aurkeztu dituzte. Nafarroko nekazaritzako elikagaien ekosistemako eragilek ere parte hartu duten jardunaldian. Bileraren hasieran Garbine Basterra energiaren, enpresarialaren eta ekintzailetzaren zuzendari nagusiak nabarmendu duenez, nekazaritzako elikagaien sektorea gure ekonomiaren bigarren sektorea da eta ekintzailetza funtsezkoa da bere sendotasunari eusteko. Bertzalde Uxueitoitz zeineko zuzendari gerenteak adierazi duenez, berrikuntza gure nekazaritzako elikagaien sektorian denean dago eta babestu ditugun proiektu berri horiek adibide argia dira. Eta erakusten digute talentu ekintzaile handia dugula esparru estrategiko honetan, 2009tik bultzatzen duguna.
Agrofootage azeragailuak 3. edizioa bete du aurten eta joan den maiatzean hasi zuen lehen fasea, 19 proiekturekin. Proiektu horiekin negozio eredua definitzen eta proposatutako produktuaren edo zerbitzuaren prototipoak egiten lan egin zen. 11 ekimen hautatu ziren beren egingarritasun operatiboagatik eta garapen potentzialagatik hurrengo faseari ekiteko. Fase hori gutxieneko produktu bideragarria garatzeari eta benetako agertokietan baliozkotzeari buruzko izan zen. Ondoren, azelerazio intensiboko programa zabaldu zen. Programa horretan hainbat eremu jorratu ziren hala nola bereizteko eta hazteko estrategiak eta finantzaketa, enpresa proiektu arrakasta berme handienekin merkatura eramateko. Prozesu osoan ekintzailek zeinen taldearen laguntza izan dute, bai eta sektoreko erreferentziazko erakunden laguntza ere, hala nola nekazaritzako elikagaien teknologia eta azpiegituren Nafarroko Institutuaren agintia eta nekazaritzako elikagaien teknologien zentro nazionalarena. Iruñeko udalak Pamplona Bagara, Iruña de Berda, hiri-marka berriari buruzko erakusketa antolatu du. Marka hori nola sortu den eta sorkuntza prozesu osoan nolako izan den herritarrei ezagutarazteko. Kondestableren jauregian eman diote hasiera ibiltaria izanen den erakusketari eta bendoren 19 arte bisitatzen halko da. Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordea hiri-marka berria 6 paneletan jorratzen duen erakusketa bertatik bertara ezagutzera joan da. Pamplona Bagara, Iruña de Berdat azaroren 12an aurkeztu zen jendaurrean, hiriko hainbat esparru eta sektoretako 400 persona inguru bildu zituen ekitaldian. Orain erakusketa honen bidez, Iruñeko udalak hainbat hilabetez landu den prozesu baten zertzelada batzuk eskaini nahi dizkie herritar guztiei. Prozesuak iraun bitartean, 1700 kolektibo jaso zuten bertan parte hartzeko gonbidapena. Formatu handiko 6 paneletan azalpenak ematen dira, Iruña den bezalako izateko funtseskoak diren alderdiak eta ezaugarriak aztertzeko, bateratzeko eta definitzeko prozesuari buruz. Ondoren hiri marka berria asmatzeko ez soilik kontzeptu gisa, baizik eta baita irudi gisa ere, bere logo, kolore eta tipografia propioekin. Erakusketaren zati handi bat hiri markaren enbaxadore bihurtu diren personeko osatzen dute 2 paneletan, 4 emakume eta 4 gizonen aurpegiak eta historia jasotzen dira. Iruindarrak dira guztiak dute ibilbide profesional garrantzitsua eta mundu osora zabaltzen dute Iruñaren izena. Montxo Armendariz zinemagilea, Eldrogas musikaria, Joana Artieda Vicente gozogilea, Maigarde Etxaleku futbolaria, Aurora Beltrán Gila abeslaria, Juan Martínez de Irujo Goñi pilotaria, César Oroz Martija humorista grafikoa eta Nekane Solana Arozena La Pamplonesako presidenteak dira. Erakusketarran bezala bendoren 19 arte egonen da ikusgai Kondestableren jauregian. Euskera solasteko eta euskera konpartitzeko gune antolatu du solasgunek azaroaren 28an ortzegunean arratsaldeko 6tik 8tara Adizkunenea kulturretxean Elizondon. Beran, beralandetan izanen da mintzo dromoitzordua azaroaren 29an ortziralean. Bien antolaketa erraiste aldera lehenagotik izena emateko eskatu dute solasguna@topagunea.eus helbidean edo telefonoz 610-992-06 zenbakian. Nafarroko Futbol Federazioak eta Baztango eta Donestebeko udalek alboko esklerosia miotrofikoaren alkartearen aldeko torneo solidario antolatu dute, bertze behin ere abenduaren 6an Giltxaurdi futbol zelaian. Osasuna Real Sociedad, Donestebe eta Baztan taldetako infantilek jokatuko dute, goizeko 10:00 eguerdiko ordubitara. Anela laguntzeko aukera izanen da, hainbat komertziok emandako produktu eta sarien zozketen bidez. Gainera, eritasunari buruz gehiago jakiteko informazio puntua jarriko dute. Lortutako diru guztia elkarteko jendearen egunerokoa hobetzera bideratuko da, bertzea bertze, fisioterapia, logopedia eta laguntza teknikoen zerbitzuekin.